Santana Klaretarren monjak ETB-en bitartez gaurko Eukaristia Gorpuz egunean jarraitzen ari zeraten guztioi, ezin du gaixo eta etxeko familiko Oñatiko Santana Klaretarrak honetako aizpak eta hemen zeraten guztiok egunon eta ondo etorriak. Gorpuz eguna handia da Elizarentzat eta bereziki bizi dute oñatiarrek ere, egunik garrantzitsuena, egun kutxuna oroigarri onak dakarskiena. Jesusen gorputza eta odola ditugu bi ezaugarri nagusienak gaurko ospakizun honetan, ogia eta ardoa. Mediterraneo itsasi inguruan bizi diren herriak ogia eta ardoaren kultura badute, bi elemento arrunt bezala garrantzitsuak. Biak dira banatzeko, emateko, elkar banatzeko. Ogia zatitu eta banatu egiten dugu. Ardo botella ireki eta banatu egiten da gehienetan. Bi hauek aukeratu zituen Jesusek, agur afari, despedida afari ospatzeko. Gorputza eta odola bihurtu zituen, gau hartan, ogia eta ardoa ondo adierazten digu Paulo apostoluak entzun dugun bigarren irakurgaian. Egizue hau nere oroigarri. Jesusen gorputzarekin bat egin behar dugu, gorputz horrek indarra eta bizia ahal izateko. Bere odola ere edan behar dugu eta Jesusekin bat eginda bizi behar dugu. Berak egiten zituenak eta esaten zituenak egiten ere saiatu behar dugu. Gaurko egunez, kristau herriak era berezian gurtzen dio Jesusen jainkoari. Kalera irten da, nor izan zen eta nor den gogoratzeko. Guregan etorri zen gizakia egin dezaken gauzarik handiena egiteko, maitasunez bizi da. Gizakiak egin dezaken gauzarik garrantzitsuena ez dela dirua pilatzea, metatzea, ez da aberatsena izatea, ez da munduko aberatsena izatera iristea ere. Gizakiak gizatasuna lortzeko jarri beharko lituzke ahalegin guztiak. Eta ez gizakien eta izadiaren aurka egiteko. Gizatasuna bai da gizakien helburu nagusiena gizon emakume guztientzat. Horixe proposatzen digu Jesusek berak. Berak eman digun ahalmenik handiena maitatzeko gaitasuna da. Hain zuzen ere, baldin eta maitatzeko gaitasunik ez badugu, edota inor ez bagaitu maitatzen, asko sufrituko dugu, eta besteekiko harremanak izatea oso zaila izango zaigu, kostako zaigu. Gaur Karitasen aldeko diru bilketa dugu. Hori da, kristau elkartearen alderdi garrantzitsuenetakoa, karitatea, hau da, errukia, hau da, maitasuna. Elkartean zure konpromisoak mundua hobetzen du, dio aurtengo kanpaina Karitaskoak. Behartsuak kristau elkartearen erdira dakarrena. Ez persona ordea hemen behartsuak ez daudenik. Ez pentsa ordea hemen behartsuak ez daudenik. Ez pentsa mundu honetan gu bezala bizi direnik gehienak. Ez pentsa gizarte honetan merituak gu bakarri dauzkagunak lan asko indeulako. Meritua ez da ondo antolatuta dagoen gizarte batean jaiotzea eta bertan bizitzea, lan egitea eta diru irabaztea. Munduko persona gehienak jaio diren herrialdean jaio direlako, behartsu jaio dira. Sufritzen bizi dira. Gizakiak behar dituen oinarrizkoak falta zaie.
Horregatik, euren herritik irten behar izan dute, euren bizitzak arriskatzen, pateretan, hesiak saltatuz, pobre bizi direlako arriskatzen dute bere herria, bere bizia. Seme alabei zer eskainia ez dutelako etortzen dira. Gu bezala eroso bizi nahi dutelako, etorkizuna badela ikusi nahi dutelako. Inoren menpe bizi nahi ez dutelako, gu bezala. Ez dago eskubiderik 21. mendean gizakion munduan horrelakori gertatzea, horrelako ezberdintasunak izatea. Honen aurrean, Jesusen bi jarrera garrantzitsuak ikusten ditugu gaurko evangelioan. Bata, daukaguna gutxi bada ere, elkar banatzen badugu denontzat ailegatzen dela. Eta bigarrena, errukia izatea, hauxe maitasunaren motorrik handiena. Izan gaitezela eskuzabal eta ireki begiok beharrean daudenak ikusteko eta errukia izan sufritzen bizi direnen aurrean. Hala eskatzen diogu Jainkoari.